Kaixo, agia ikusten ez denez, ez duela lekurik betetzen pentsatu dezakegu. Baina hala alda, gaur aireak lekurik betetzen duen jakiteko esperimentu bat egingo dugu. Esperimentu hau egiteko materiala behar dugu. Kristalesko bol bat, kristalesko daluntzi bat, berrerabiltzeko papela eta hau da. Prozedura. Lehenengo bola urez bete. Jarraian, papera edalontzian sartu eta ziurtatu ez dela erortzen. Gero, edalontzia bolean buruz behera zuzen sartu eta ondoren zuzen atera. Begiratu nola dagoen papera. Ikusten duzuen bezala guztiz lehorra dago, baina zergatik? Berriro, edalontzia papera barruan duela bolean sartuko dugu lehen bezala. Orain, pixkanaka edalontzia okertu eta burbuila batzuk aterako dira. Papera guztiz bustita dago. Esperimentua egin ondoren, hurrengo ondoriozta dezakegu. Hasieran, edalontziaren barruan aireak lekua okupatzen du eta ondorioz urak ezin du sartu, eta horregatik papera ez da busti. Gero edalontzia pixkanaka okertu dugunean, edalontzian zegoen airea ateratzen hasi da. Horregaitik ikusitugu burbuilak eta ura lekua zuen sartzeko, beraz ura sartu egin da edalontzian eta papera busti egin da.